Luxuzko hotel honetan, Confebaskek absentismoaren inguruko diskurso faltsu bat eraikitzeko asmoa jarri du mahai gainean. Diskurso horren baitan, langileoi egotzi nahi digute absentismoaren ardura eta alperrak garela esan nahi dute. Adierazi nahi dugu ere, Eusko Jaurlaritzaren ordezkari bezala Mikel Torres jauna hemen dagoela eta dei egin nahi diegu ez dezala erosi absentismoaren diskurso faltsu hau eta kokatu daia langileon lan osasunaren alde. Hemen luxuzko hotel honen barruan daudenek daukate ardura aurten dagoeneko 51 langilek bere bizia galdu izana lanpostuetan. Hemen dauden hauek daukate ardura 2023an 100.000 istripu traumatiko izatearena. Hemen artean ere daude mutualitateko arduradunak nortzuk modu sistematikoan gaixotasun profesionalak ukatzen dituzten. Guzti hau da lanak sorturiko, lanak eragindako absentismoa. Absentismoak bi atal nagusi ditu. Bata, langileon eskubideak dira. Urtetan eta hamarkadetan sindikatuetatik borrokatu ditugun eskubide horiek. Izan lizentziak, izan baimenak, izan gaixotasun arrunten bajak. Eta beste atala da lanak berak eragiten duen kaltea osasunean. Absentismoa ikuspegi sanitario edo osasun ikuspegi batetik jaitsi nahi badute, behingoz patronalak lan osasuneko araudia bete behar du. Absentismoaren arduradun nagusiak une honetan beraiek baitira. Beraz, gogorarazi nahi dugu eta mahai gainean ere ipini nahi dugu, une honetan estatuko gobernutik, patronaletik, bai komisiones eta UGT sindikatuetatik ere esan behar da, mahai gainean ipintzen nahi diren absentismo faltsu horren aurreko soluzioak edo alternatibak soilik langileon eskubidei egingo diguela kalte eta inondik inora ez datozela langileon osasunaren alde. Eta gainera absentismoa igo besterik ez dutela egingo.